Kaixo, Nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta, gaurko hontan hemen nago erditze ondorengo ariketa batzuk proposatzeko. Aurreko saioetatik pixkat desberdina izango da gaur egingo deten ordena, klasearen ordena, hasiko gera ez dutik, beroketa batekin, aprobetxatuko dugu ere beroketa honen azkeneko zatia, pixka bat tonifikazioko ariketa batzuk egiteko batez ere hankentzako, ipurdi alderako, eta jarraian pasako gea esterilara, eta egingo ditugu bai luzatze, mobilidade eta indarreko ariketa desberdinak. Gaur, hipopresiboak egingo ditugu denak klasearen bukaeran. Ez gera ibiliko tartekatzen. Ingo dugu alde batetik ariketak, hipopresiboak ez direnak, eta utziko ditugu hipopresibo guztiak jarraian bukaeran egiteko. Hau jakinda, musika jarriko dut, eta zutik beroketarekin hasiko gera. Hemen zutik hasiko gera, separatuko ditugu ondo bianka, pixka bat doblatuko ditugu hemen bi belaunak, eta hasiko gara suabe bi besoak mugitzen, hartuko dugu arnasa, eta bota. Bota. Bi gehiago, gogoratu pelbisak neutro, bularraldea irekita, bizkarra eta lepoak luze hartu, baldatu egingo dugu, begira beso batekin hartu arnasa, eta bota. Zirkulo atzeraka eginez, eta bota, bularralde hemen irekitzen, hartu, eta bota. Segin, hartu, azkena beso bakoitzarekin, sudurretik hartu, eta bota. Hartu, eta bota. Sorbaldak hemen hartu, bi gehiago, arnasketan sartzen, eta mugimendu guztia sentitzen. Alderantziz orain, eta bota. Jun sentitzen txilborraldea, aktibatzen goazela barrukaldeko muskulatura, azkenekoa da, eta bota. Hemen dikan hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan sentadilla txiki bat. Fuerte sentitu behar ditugu biankak. Saietxak izten, eta sorbaldak bigilatzen. Pixkat gehiago hemen hartu. Beste bidira, presarik gabe. Ipurdia ondo ateratzerakan, eta beste behin hartu. Eta hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan hemen bagoaz beheraka, belauna pixka bat doblatuta, eta pixu guztiarekin. Sentitu luzak eta hemen hartu arnasa, eta borobiltzen gora. Berriro, sartu sudurra, sentitu buruaren pixua, bi oinak ondo apoiatuta, eta borobiltzen gora. Azkena behan gelditzeko, jetxi pixu guztiarekin, eta hemen geldituko. Belaunak doblatuta hartu arnasa, eta luzatu biak batera. Hartu arnasa, eta bota. Beste bidira. Eta azkenekoa da, eta bota. Hartuko dugu arnasa, eta borobiltzen bagoaz gora. Hemen orain hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan irikiko ditugu besoak, eta hemen hanka bat ere bai oreka bilatzen. Jetxi suabe, eta aktibatzen tira koromilatik.
Segi hemen, hartu, suabe mugimendu bakoitza, gehi hemen hartu, eta bota. Beste bi errepikatuko ditugu. Eta azkenekoa berdin hartu, eta bale, batuko dugu arnasa, eta botatzerakoan hemen alde batera. Hartu arnasa, beste aldera. Gehituko diogu goiko besoa, goraka besoa. Hartu arnasa, eta sentitu luzaketa hemen alde guztian. Beste bi dira. Eta bota. Hartu. Eta bota. Bien, hemendikan orain hartuko dugu arnasa, eta botatzerako jaitsiko gara sentadilla. Eta begira, hartu arnasa, eta sentadilla. Ekilibrio eta fuerte hemen aktibatzen, eta segien, muskulatura fuerte, bizkarroiek luze hartu, eta bota, azkeneko bi errepikatuko ditugu, eta bota, eta azkenekoa da hartu, eta bota. Hemen orain, jarriko ditugu hemen bi eskuak, elkarrekin, eta jarriko ditugu oinak behitu posizionan, pixka bat irikita, V batean. Belaunak pixka bat flexionatuta, eta bi eskuak hemen. Irikita zonalde guztia, omoplatoan bera, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan estutu egin indarra eskuaren kontra, sartu txilborra, eta kegel zoru pelbikoa. Sentitu zuen iskioiak gerturatu nahian hemen. Esfinterrak aktibatuz. Sentitu behar ditugu hemen bularraldea, txilborraldea eta zoru pelbikoa. Indar hau egiten dugun bakoitzean besoekin, aprobetxatu ere omoplatoetatik tira egiteko eta belaunen flexio txiki hori mantendu. Segi pixka behi honen. Eta muskulatura guzti horiek aktibatzen. Azkeneko bidira. Eta bota. Eta azkenekoa ja, hartu. Eta bota. Bale, lasaituko ditugu hemen bi besoak, hemen gaudela hartuko dugu arnasa, eta hemendikan bagoaz bera. Luzatzen, hartu arnasa, eta borobiltzen gora. Beste bat. Besoa txintxilik, burua ere bai, eta bera. Hartu arnasa hemen, eta borobiltzen gora. Eta orain ja, behan gelditzeko, bea iristera, hemen gelditu. Bale, belaunak doblatuta hartu arnasa, eta luzatu suabe biak batera. Hartu arnasa, eta luzatu. Beste bi gehiago. Eta luzatu. Eta azkenekoa da, hartu. Eta doblatu. Eta borobiltzen bagoaz gora. Hemen zutik bukatzeko, separatuko ditugu ondo bi hankak. Eta gure belaunak egon behar dira kanporantz begira. Hemendikan hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan ipurdia pixka bat atzerak ateraz. Segi hemen hartu, eta ipurdia atzera.
Abduktoreak sentituko ditugu, fuerte cuádricepsak ere bai, eta sorbaldak bere lekuan. Segi hemen hartu, eta beste behin hartu, eta orain, hemen, gehituko diogu rebotito txiki bat, hartuko dugu arnasa, eta eskuak hemen beraka dira. Hartu arnasa, eta rebotito txiki bat, pixka gehiago hemen hartu, azkeneko bi errepikatuko ditugu, fuertenka horiek, eta azkenekoa da hartu, eta irikiko ditugu hemen besoak hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan begira doblatu belaun bat, apoiatu besoak, eta luzatu glutea. Hartu arnasa, pixkat flexionatu belauna, eta beste aldera. Sentitu behar dugu luzaketa albo guztian, eta sentitu behar dugu eusten digun hanka fuerte dagoela. Eta pixka gehiago hemen hartu, eta bota. Eta azkeneko alde bakoitzera. Urrutira esku horrekin, azkena da hartu, eta bota. Lebartuko dugu arnasa, eta berriro lehenu bezala aurrera. Azkenekoak dira. Eta fuerte. Azkeneko bidira. Eta azkena. Eta bota. Irikiko ditugu memi besoak, eta oskulatzen zebat borobiltzen. Iriki eta ondo iriki bular guztia, eta oskulatzen borobiltzen. Bigillo, iriki eta zabaldu, eta pelbisa oskulatzen borobiltzen. Azkena da. Eta lasaitu hemen besoak, pixka bat hankak, eta bukatzeko hemen hartuko dugu arnasa, eta pixu guztiarekin bagoaz bera. Hartu arnasa, eta berriz. Eta jetxi artikulatzen hemen bizkadezur guztia. Hartu arnasa, eta azkena, behan gelditzeko. Eta jetxi. Eta hemen leheno bezala hartu arnasa doblatu, eta luzatu bota. Hartu arnasa, eta azkenekoa da. Badoblatuko ditugu bi belauna, eta borobiltzen bagoaz gora. Bien, hemendikan orain, elkartuko ditugu bioinak, eskatu hemen pixka bat gorputza, kaldatuko dugu posizioa, eta jungo bera hemen koltsonetara, eta jarriko bera hemen apoiatu. Hemen, sentitu behar ditugu, bi eskuak, sentitu behar ditugu hemen oiak lasai, eta begira, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, despegatu behar dugu oina, giratu behar dugu hemen kanpora, eta giratuko dugu ere gorputza begiradarekin gure oina begiratzeko. Apoiatuta sentitu hemen luzak eta hartu arnasa, eta beste aldera. Sentituko dugu hemen, aldakaren artikulaziotik mugimendua. Bizkarrezurraren mobilidadea ere bailatzen, eta boka.
begiradarekin bilatuko dugu gure punta. Beste aldera berdin hartu arnasa. Eta bestearekin. Azkeneko bidira, Azkena bukatzeko hemen pelbisa neutra gogoratu. Ba oso ondo. Hemendikan orain, hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan mugituko dugu. Beso bat eta kontrako hanka batera. Jaso kontrolatuta arnasa hartzen, eta beste besoa eta kontrako hanka, omoplatua bere lekuan. Hartu arnasa, eta bota. Segin, Eta bota. Beste biek aldatuko dugu, Eta luze. Hartu arnasa azkenekoa da. Eta... hemen orain, eskuak elkarri begira, hartuko dugu arnasa, bularraldearen alturara, eta jetxiko gara hemen. Hartu arnasa, eta hemen txilborrak barruraka sartzen. Pixka gehiago hemen, hartu, eta bizkarra luze dagoela jetxi. Pixka gehiago, hartu. Azkeneko bidira. Eta azkenekoa da hartu. Eta oso ondo. Hemendikan orain, jarriko gera belauniko, eta begira, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan egin behar dugu hemen zirkulu handi bat, eta begiratuko diogu. Bestea. Rotazio bat. Zirkula. Aprobetxatu ondo irikitzeko besoa atzeraka eramaten dugu momentu horretan. Eta handia mugimendua. Bestearekin hartu. Eta... orain hemendikan, jarriko dugu hemen oin bat apoiatuta eta belauna pixka bat irikita. Orduan, hemendikan, jarriko ditugu leheno bezala hemen bi eskuak, hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan estutu eta begira, doblatu belauna eta jetxi aldaka. Eta estutu, bularra aktibatzen eta aprobetxatu txilborra sartzen jutu. Beste bat, aldatuko da pixkat, Jetxi aldaka hori mobilidadea sentitzen. Aldaketa txiki bat begira hartuko dugu arnasa, eta jeistea oraingoan iriki eta zabalduta tira behatzetatik kanporantz. Tira koronila, tira eskuetatik urrutia. Azkena, eta bota. Hartuko dugu arnasa, eta lasaituko dugu hanka jasotzen. Beste hankarekin berdina, prestatu oina, iriki pixka bat, eta prestatu besoak. Hartuko dugu arnasa, eta hemen belauna flexionatuz, jetxi aldaka, eta hurrenekotan estutu. Bularraldea aktibatzen da, txilborraldea aktibatzen da, nasketari esker, eta hemen mobilidade hori sentitzen. Luzaketa hori sentitzen. Aldaketa besoekin, garrantzitsua da besoetatik aldeetara tiratzea. Hartu arnasa, eta sentitu luzaketa. Eta azkenekoa berdin, hartu, eta bota. Oso ondo, hemendikan lasaitu besoa,
jasoko dugu hanka, eta berriro ere zirkuloak hartuko dugu arnasa, eta bota. Saiatuko gara hemen, juten, atzeko oinei jotzea. Eta botatzerakoan oraingoan, taloiaren bila. Belaunak mina egiten badizu, orduan ez jun atzerago, Atzeraka jun gabe, belauneko mina sentitzen badugu. Azkena hartu arnasa. Eta bota. Ba oso, no? Ba hemendikan momentutxo batean hemen jarriko gara luzatzeko. Doblatuko ditugu besoak hartu arnasa. Eta luzatu urrutira. Beste bi dira. Eta azkenekoa da hartu. Eta ba hemendikan borobiltzen hiloko gera. Eta hori jarriko gera eserita. Momentutxo batean hemen eseri egingo gera. Eta luzatzera goaz, orduan. Bi hanketako bat hemen doblatuko dugu, hartuko dugu arnasa, eta bagoaz hemen bera. Hartu arnasa hemen, eta borobiltzen gora. Berriro, aprobetxatu luzaketa sentitzeko, jetxi. Hartu arnasa, eta beste behin hartu arnasa, eta jetxi. Hartu arnasa, eta hemen elkartuko ditugu biak, estiratuko dugu, luzatuko dugu beste, eta berriro hartuko dugu arnasa, eta sentitu luzaketa. Hartu arnasa, eta gora. Berriz? Eta jetxi bota. Hartu arnasa. Bai, azkenekoa da. Eta jetxi bota. Hartu arnasa. Eta bueno, hemendikan orain, jarriko gara segi laterala egiteko. Hemendikan guztiz etzanda, besoa luzatu, apoiatu hemen burua eta begira. Goiko hanka honekin, eskua hemen apoio modura, laguntza modura. Hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan altxa eta eraman bar dugu atzeraka apoiatzera. Buelta hartu arnasa eta hemen gora eta oina bilatzen dugu lura. Hartu arnasa eta bilatzen dugu kontrola handiarekin lura. Beste bi dira hartu, rotazio horrekin. Eta azkenekoa berdin hartu. Eta bueno, hemendikan orain, hartuko dugu arnasa eta begira, botatzerakoa. Beste aldera hemen rotazio hartu arnasa, eta mugimendu hori sentituz. Pixkat gehiagoen hartu, eta bota. Azkeneko bi errepikatuko ditugu, aktibatzen. Azkenekoa da, eta hemen eskua ondo apoiatuta, gora iloko beha, eta luzatuko ditugu bihankak. Hartuko dugu arnasa, eta bagoaz hemen mantenduko dugu hemen hartuko dugu arnasa, eta aprobetxatuko dugu luzatzeko. Eta beste aldera. Hartu arnasa, eta bukatzeko aurreraka. Hartu, eta hartu arnasa hemen, eta bai tokatzen zaigu, zer gertatera hori, beste aldera.
Gogoratu besoa luze, belarria apoiatu, bi belaunak doblatuta, eskua laguntza modura hartu arnasa eta botatzerakoan altxa, eta oinarekin lurra ikutzera joan nahi dugu. Hartu arnasa, eta bota. Segi hemen. Eta bota. Azkeneko bi falta zaizkigu. Eta irikitzen. Eta azkenekoa da hartu. Eta bota. Bueno, aldatzen dugu orain hartu arnasa. Eta bota. Jarraitzen dugu hemen aldakaren mobilidade hori sentitzen, artikulazioaren mobilidadea sentitzen. Hartu zulurretik gogoratu. Azkeneko bi errepikatuko ditugu. Eta azkenekoa da. Ba oso ondo. Hemendikan hori jarriko gara buruz gora, etzata. Besoak ondo apoiatuta, hasiko gara hemen bakarrik, pelbisa mugitzen, neutro izatetik kurba sentitzetik hartu arnasa, eta baskulatzen bota. Neutro hartu arnasa, sentitu pelbisaren mugimendu horiko kotxo ondo jaisten. Segi hemen, saietxak iriki, saietxak itxi, estutu aktibatu. Beste bi dira. Eta bota. Eta azkenekoa da. Hartu. Eta bota. Bale, baldatuko dugu orain. Hartuko dugu arnasa. Eta botatzerakoan, hanka bat igo behar dugu gora, eta bilatu behar da linea hemen belauna aldaka, kontrako besoa gora. Hartu arnasa, eta bota. Txandatuz eta kontrol handiarekin jeistean batez ere. Segi hemen hartu arnasa, eta bota. Beste bi errepikatuko ditugu. Hartu. Azkenekoa berdinta aldatu egingo da, Begira, hemen hartuko dugu arnasa, eta gora hemen gelditzeko. Hemendikan hartuko dugu arnasa, eta hemendikan luzatuko dugu hanka, lurrerantz eta besoa atzerantz. Buelta hasierako posiziora arnasa hartzen, eta hemen vigilatu beharko dugu sorbalda, eta luzatu. Bi gehiago hemen, hartu, eta bota. Eta azkenekoa berdin, hartu, eta bota. Bueno, orain beste aldearekin hartuko dugu arnasa, eta prestatu hemen hasierako posizioa. Hartu arnasa, eta luze-luze gure kurba mantentzen. Buelta hartu arnasa, eta luze-luze tirauen puntatik urrutira. Segi hemen hartu arnasa, eta bota. Azkeneko bi dira, bi gehiago. Eta azkenekoa da hartu arnasa. Hemendikan apoiatuko dugu, separatu bi hankak eta zubia egingo dugu. Hartuko dugu arnasa, eta baskulatzen gora. Suabe arnasa hartzen, eta baskulatu, zikurdia fuerte, gora. Segi hemen hartu arnasa, eta gora eta. Azkenekoak dira hartu, eta azkenekoa bukatzeko hartu arnasa, eta irekiko ditugu bi besoak, separatuko ditugu asko bi oinak, hartu arnasa eta botatzerakoan utzi erortzen bi hankak eta burua kontrako alde. Eta bota.
Segi hemen hartu arnasa. Hartu. Ba oso ondo. Hemen gaudela, apoiatuko ditugu biloinak. Eta hasiko gara hemen hipopresiboekin. Hemen. Orduan, gogoratu. Belaunak doblatuta, apoiatu behar ditugu hemen bi taloiak, sentitu ondoren apoioa. Eta hemen gogoratu, pelbisa neutro mantenduz hemen. Hasiko gara, gure besoekin, hemen beko posizioan. Hemen egingo ditugu, bi apnea. Bi apnea ondoren, pasako gara erdira. Bi apnea ondoren, ungo gera atzera, eta bi apnea ondoren, etorriko gara erdira, eta bukatzen da hemen erdian. Gogoratu, bi aldiz hartu eta bota, hirugarrengoan apnea. Posizio bakoitzean, bi apnea. Hemen, sentitu ondo gorputza, hemen ukalondoetatik indarra kanporan, zartu sudoretik arnasa, eta buka. Berriro, saietxak irikiz, eta orain aizia bota. Hirugarrengoan ustu eta apnea. Eta berriro hasi. Berriro ere hartu eta bota. Eta oraingoan ustu eta bigarren apnea. Apnea orain. Kambio posizioz eta hasi hemen. Gogoratu presio txiki bat eskuekin, berriro ere hartu eta bota. Eta orain hirugarrengoan apnea. Ustu hemen. Bigarren apnea egitera goaz. Hartu eta bota. Eta hirugarren gontan ustu eta apnea. Aldatu posizioz hemen. Berriro ere hartu eta bota. Eta orain ustu eta apnea. Berriro. Segi besoiek fuerte mantentzen. Txukun. Bota. Eta hirugarrengoan ustu eta apnea.
Azkeneko posiziora bueltatu gara hemen. Venga, beste bi apnea. Bota. Hustu eta apnea. Koronilla, sorbalda. Eta beste apnea gelditzen zaigu. Hustu eta apnea. Bien, hemen askatu pixka bat eta lasaitu. Behar badezu gorputz guztia luzatu. Eskuak lasaitu agian. Eta helduko gara hemen bolitan. Eta hemen impulso txiki batekin, gore. Bueno, orain, azkeneko hipopresiboetarako behar dezu pareta. Pareta bat. Zutik egingo ditugu azkeneko hipopresiboak pareta batean. Ni jarriko naiz hemen atzean dauzkaten ate hauetan, eta zu pilatu behar dezu pareta bat. Ordu, jungo gara gure paretera. Eta jarriko gara hemen, bizkarra paretan apoiatuta. Gure taloien eta paretaren artean, egon behar dira gutxi gora bera, lau behatzetako distantzia, hau da distantzia txiki bat. Separatu antxura hemen, aldakan antxurara, zabalerara, doblatu pixka bat belaunak, eta sentitu behar dugu hemen gure kurba lumbarra, mantentzen dela, eta sentitu behar ditu gorro, omoplatoak, eta burua. Beti bezala koronilla eta kokotxa. Bueno, besoen posizio izango da hemen. Bai? Euki behar ditugu behatzak apoiatuta, paretaren kontra, eta ireki. Eta hemen dikan, hasiko gara orduan, hartuko dugu arnasa, eta bota. Berriro, sentituko ez dugu larralde irekitzen zaizula, tira behatzetatik, bota ize guztia. Azkeneko hontan, hustu eta apnea. 3 apnea, hartuta bota. Apnea, edator. Hustu. Azkeneko apnearen bilakoaz. Berriro hartuta bota. Eta sentitu, bizkarra luze koronillatik tira, eskuetatik urrutira tira. Eta oraingoan hustu eta apnea. Hustu. Apnea. Ondo, horrein jarraituko dugu paretarekin. Horrein jarri behar dela paretaren kontra, nik hemen zuei bizkarra ez emateagatik, nik erabiliko dut hemen daukaten zatitxo hau. Zuek pareta berdina erabili ezakezute orain. Jarri behar dela, distantzia batera, guk eskuak luzatzen baditugu, pareta ez dugu ikutiko. Ez dugu ikutiko. Orain, gorputza, pixu
pisua pixka bat aurreraka desplazatuko dugu, eta orduan bai, bi eskuak apoiatuko ditugu, hemen barnekalderako rotazio bat egiten, apoiatuko ditugu paretean. Orduan. Hemen, gorputza aurreraka ja daukagunez, ja aktibazio bat eskatzen ditu, bai? Zona hemen, abdominalia. Eta hemen hasiko gara, azkeneko hiru apneak dira. Bota. Berriz hartu eta bota. Eta azkeneko hontan hustu eta apnea. Berriro hasi hartu eta bota. Eta azkeneko hontan bota, hustu eta apnea. Azkeneko apnearen bilagoaz. Gogoratuko namila, sentitu hemen pisua jartzen dezutela paretan kontra berriz bota ize guztian. Eta hirugarrena eta azkena apnea. Hustu eta apnea. Ondo, eta hemendik lasaitu, askatu, bidesoa, askatuko dugu pixko bat ere bai, buru alde batera ikustera. Haizia eta hartu eta bota zure ritmora. Bueno, hau izan da gure gaurko saioa. Espero dut gustatu izana eta hurrengora arte. Agur!